Sarean ziren 197. Ziurrenik jakingo duzuen ja duela urte batzuk 2022an konkretuki jakinarazi zela software espia bat instalatu zela Espainiako hainbat politikarien mugikorretan, besteak beste Espainiako presidentearen gobernuko presidentearen mugikorrean, baita Kataluniako kargu independentisten mugikorretan ere, baita adibidez Arnaldo Otegi eta Jon Iñarritu parlamentarien mugikorretan ere. Software hori Pegasus deitzen zen, deitzen da, martxan jarretzen duelako NSO Group, Israelko enpresa eramaten duena, eta aste honetan jakin dugu Kaliforniako auzitegi federal batek $167 milioi baino gehiago ordaintzera zigortu duela NSO Group Metari konkretuki erabili zutelako WhatsAppeko vulnerabilitate bat software hori instalatzeko ahalmena izateko. Momentuz beste prozesuetan ez dago zigorrarik enpresa honetarako, eta espiatzeko prozesu horiek martxan jarri zuten entitate edo pertsonentzako momentuz ez dakigulako nortzuk izan diren, baina kurioso da zigorra izan dela vulnerabilitate hori erabiltzeagatik eta ez aktibitatea bera, espionajea bera egiteagatik. Entzuten ari duzun irratsaioa sarean zehar da eta teknologiari buruz hitz egiten dugu. Hurrengo orduan egingo dugun bezala teknologiari buruz eta bizitzako beste kontuei buruz, teknologiarekin erlazioa dauzkatenak ere, azkenean bizitzan gertatzen zaizkigun gauzak, teknologiarekin erlazioa daukatelako ere. Eta horretarako Borja Arbosa daukagu hemen estudioan. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Zen moduz lehenengo pasaden programan egonez zinetik, zen moduz itzalaldia gertatu zen itzalaldi orokor hori Espainia eta Portugalen, gure gunean nahiko gutxi afektatu zen beste lekuekin konparatuta. Hau da, arratsaldeko 6etarako Euskadin ia gauza gehienak ja elektrizitatea zeukaten, beste Espainiako beste puntuetan gauerdi arte zuten argindarra berreskuratu, baina egia da ere egun horretan bakarrik kokatu zen arazori, eta ja hori pasata ez da gertatu ezer gehiago, baina nola izan zen zure esperientzia egun horretan? Arazo gehiago izan nuen internetekin, internet mugikorrarekin nahi zuzen ere. Zuk esan duzun bezala, uste dute argia bueltatu zela, gaine kasuan Bilbon izan zela
ordubietan edo nahiko goiz, baina interneteko estaldura, batez ere esan dudan bezala, interneteko estaldura datu mugikorrekin, oraindik arratsaldean, adibidez, arratsaldeko 6etan edo 7etan, leku batzutan bai, baina beste batzutan ez, dakit, antenak edo horrela nola funtzionatu zuten kasu horietan, ez zuten estaldura emoten. Ja ez dut esaten estalduraren abiadura, zera edge edo horrelako 2G, 3G erdikoa, baina estaldura gabe bai geratu nintzela, arratsaldera arte. Baina, orokorrean arazo gutxi. Ze opera gaiu daukazu mugikorrean? Digi. Bai, Digi eta Simio. Ni dakat dual SIM, kasu honetan ja ez da dual SIM, da eSIM, baina, gauza berbera esan dezakegu, eta ez bata ez bestea. Eta uste dute saldura desberdinak erabiltzen dutela, bata Movistar, telefonikarena, eta bestea Orange estaldura erabiltzen du. Orangeen kasuan nahiko normalagoa zen, kontuan hartuta ere Movistarreko zentraletan, eta daudela hor bateriak eta motorrak, talde elektrogenoak, energia emateko gasolinaren bidez, ekipo horiek telefonikakoak badira bai babestuta daudela, baina beste operagailuenak normalean ez, edo kasu oso konkretutan ez daude babestuta. Orduan, claro, ez denean berreskuratzen argindarra leku horietan, telefonikako estaldura bai badoa, baina beste kasutan izan leike ez izatea konexioa. Dena den baita ere, egia esan da, kasu horretan internet finko guztiak desagertzen direnean, sare mugikorra eskoz kolapsatutagoa dago. Orduan, kasu batzutan estalduraen kontua izan zen, beste kasu batzutan kolapsoaren, abiaduaren kontua. Hala ere, gauza anekdota bitxi bat daukate kontatzeko, ez zuzenki, baina, kontatuko dut. Bai. Eguzki plakekin. Bai, claro. Dakizunez, nirakate eguzki plaka jarrita nire etxean, baino ez dakat bateriak. Oraindik, nire ideia da jartzea, baina noski hori dirua kostatzen du, inbertsioa egin behar da, eta oraindik baita ere esan behar dut eguzki plakak subbentzioa bat sekarren, baina oraindik itxaroten nago subentzioa ean noiz ordaintzen duten 3 urte da gero. Bueno, gauza normala subentzionarloa, norbaiteke badago arlo horretan jakingo du. Baina, bueno, gauza da argia juterakoan, agian pertsona batek pentsatuko zuen, baina nik eguzki plaka daukadonaz, argia izaten jarraitzen duen diretxean. Ez. Depende ze instalazio, ze azpiegitura mota daukasun, eguzki plakak ez dute funtzionatzen ez badaukate atzean argindarra. Eta hori nire kasua da. Hori zure kasua izan zen, plakak ez zutela berez elektrizitate zuzena emateko ahalmena zure txera. Hau da, ordezkatu aldute suministro normala puntu bateraino, baino bere kabuz funtzionatzeko almena ez daukate. Bai, elektrizitate babesa behar dute. Bueno, ez plakak, plakak ez dute zer behar, bakarrik eguzkia. Baina plakak hornitzen duten energia, hornitzen diote aparatu bati deitzen dela gazteleraz inversor, ez dakit nola? Inbertsorea, bale. Inbertsore hori behar du elektrizitate babesa funtzionatzeko. Hau da, ez badauka elektrizitate babesa ezin du bere lana egin. Eta beraz, plakak egiten duten energia ez da inora jungo. Perdón, zuk ez duzu izango. Zer behar duzu? Zain moduko bateria bat babesa emoteko zure inbertsoreari.
edo ja bateria guztia izan, eta baina badaude inbertsore batzuk, noski garestigok direnak, ez da nire kasua, daukatela zai moduko bateria txikitxo bat, eta bateria hori ematen dio babesa inbertsoreari funtzionatzeko ez daukatenean elektrizitate hornitzailea, ez dutenean funtzionatzen, hau da, kasu honetan. Orduan, bueno, jakin dezazute, ni bezala hori zure kasua bada, eta suposatzen dut jakin izango duzue praktikoki momentu honetan, hori konpontzeko behar dezutena da inbertsore bat bateriagaz, edo ja bateria jarri zure sisteman, eta ja zuzenki izatea autosuficiente. Bai, etxean jartzea bateria nahiko etxeari bateria etxea guztiari emoteko, edo bateria gutxienez inbertsoreari emoteko. Claro, gero bateria inbertsoreak badauka bateria badakizu kargatzen den plaka solarrekin edo eguzki plakekin edo sareko elektrizitatea behar du berreskuratzeko karga hori. Nire ustez, ez naiz esperto, badakizu aste honetan eta pasaden astean esperto asko atera direla beti bezala tertulietan, ni ez naiz esperto, baina zai batekin alderatu dut nire ustez funtzionatzen duelako modu berberean. Hau da, zai bat zertarako erabiltzen da? Elektrizitatea ez daukasunean elektrizitatea daukasunean zai bat zer egiten du? Elektrizitatea pasatzea eta bere bateria kargatzea. Hori da. Eta suposatzen dut berriro ere, suposatzen dut inbertsoreak daudenak bateriagaz egiten dutela. Orduan, 2, 3, 4, 10, 20 ordutan bateria hori gastatuko da eta ja inbertsorea ez duzu izango. Ez dakit ornituko den plakak generatzen duten elektrizitatearekin, agian, ez dakit. Ikusi beharko da, baita, ze zabogarri dauzkan, ziurrenik batzutan, ez izango da eta beste batzutan bai. Baina inbertsore bat erosterakoan edo zure etxean nahi baduzu jarri plaka solarrak eta informazio gehiago nahi baduzu horrelako gauzak begiratzekoak dira. Nire kasuan banekien ez zeukala bateria eta ez ezer, hau da, behar nuela elektrizitate babesa, ni pentsatzen nuen horrelako momentuetan ez, baina baita ere, hau da, 100% behar duzu hori funtzionatzeko elektrizitate babesa. Noski merkeenak dira, hori ja zure kabuz begiratu beharko duzu. Dena den, itxalaldiaren kontuari buruz, aurreko programan kontatu genuen gutxi gora bera segertatu zen eta konkretuki zeintzuk ziren susmoak, datu berririk ez daukagu, gobernuak pizkat zentratu du gehiago non ze probintzatan gertatu zen generazio galera hain handi hori, baina momentuz ez dakigu zentral bat izan bazen 2, 3, 5 zenbat teoria entzun dituzu inigo? Teoria asko, baina ni geratu naiz basikoki gobernuak Red Elektrikak eta jazta beste operagailu pribatuek ez dute zer esan, baina batez ere gobernuak eta Red Elektrikak ematen ari dituen azalpenekin nahiko zentzudun direlako. Ezin duzu mantendu sistema elektriko bat, gainera ez da dauzkatatuak hemen, baina milioika suministro puntu dauzkan sistema elektriko bat, ezin duzu mantendu bapatean elektrizitatearen 1/3 baino gehiago desagertzen bada. Orduan, logikoa da, kasu horretan itxalaldi bat gertatzea. Eta gurekin konektatuta dauden beste sareak baita ere deskonektatzea. Hori logikoa da. Badakigu guztiok sekurtasun neurri bezala sistema autoitzali zela. Baina zergatik heldu zen energiaren erdia, esaten den bezala, hori oraindik ez dago azalpen ofizialik, ez? Oraindik investigazio batean daudela esan dute, eta hor daude teoriak. Hau da, denok daukagu argi eta garbi itxalaldia gertatu zela sekurtasun neurri bat bezala. Hau da, azpiegiturak dauka hori sistema espuskatzeko, hau da, momentu horretan, zuk esan duzun bezala, energiaren erdia pikutara juten da justu momentu berdinean, eta sistemak esaten du, ahur.
Hori da. Orduan, claro, zergatik zein izan da deskonexio horren arrazoia, momentuz ere ez dakigu. Deskonexioarena bai, ez dakiguna da energiaren galera. Claro, iturri horien, konkretuki, deskonektatu ziren iturri horien, arazoa zein izan bazen arazo tekniko bat, edo segurtasun arazo bat, edo dena dakoa zein izan zen, hori ez dakigu. Egia da, ez dela normala, baino baita ere dau beste partetik operagailu pribatuen ardura izan behar, claro, sarean sartzen baduzu euneko 60 baita ere ardura bat izan behar duzu, zure sistemak oso ondo eta oso seguro eta oso doituta izatea ezer ez gertatzeko. Sartzen ari duzun energia kobratzen ari duzulako. Egia da oso gutxi ia doakoa delako konkretuki eguzkiarena, baino diru sarrerak dituzu sistema hori mantentzeko. Suposatzen da sistema elektrikoa horrela funtzionatzen duela. Orduan, claro, hor dago honen gakoa. Egia da horrelako egoera bat ezin dela mantendu, baino egia da ere sistema elektrikoa orokorrean uzten badugu operagailu pribatuen eskuetan bete behar batzuk emanez, bete behar batzuk horiek bete behar dira. Bai. Euskera sarrita gehiago. Oraindik, esan dugun bezala, oraindik ez dakigu zergatik gertatu zen galera hori, edo ez digute kontatu. Agian berei badakite, baina ez digute kontatu. Nire arazo nagusia gauzanekin ez, berriro ez gertatzea, edo berriro ez gertatzeko zer egin behar den. Agian azpiegituretan dago arazoa eta konpondu beharko dute, agian zuk esan duzun bezala operagailu pribatuetan dago arazoa eta gehiago eskatu beharko diete, edo ez dakit, baina... Azpiegituretan dago honen parte bat, hau da, instalazio solarren kasuan daukagun arazo nagusia da sarearen sinkronismoa ezin dela doitu. Hau da, zuakizu elektrizitate sarean 50 hertziotan funtzionatu behar dela guztia, orduan instalazio solarrak kentzen direnean eguzkia ematen dizu nahi duen energia. Ez da bueno, ez nahi duena, baina momentu batean bai, eguzkiak ematen dizun elektrizitatea ez da korronte alternoa, da kontinua, dira ez dakizen bat volteo, baina jarraian, ez dauka osilaziorik. Orduan, gero korronte hori pasatzen da inbertsore batetik, eta hori ja sartzen da sarean. Orduan, momentu horretan gertatzen dena da inbertsore horiek ez direnez inertziakok, ez dira motorrak, ez dira mugitzen. Ez da konstante. Suposatzen da beti ematen dizutela 50 hertzioko elektrizitatea, baino bapatean panel bat edo bi edo bost desagertzen badira hortik, edo bosteun, edo 5.000 imagina, inbertsore hori ezin du mantendu berez frekuentzia hori hain zehatza. Orduan, segiten da hori konpensatzeko, alboan motor bat jartzea, inertzia motorra ditzen dena, hori konpensatzeko. Beitu, hori da, nire etxean gertatu dan gauza bezala, berdina, baina azpiegituera guztiarekin. Hau da, zuk eguzki potentzia daukazu, baina odeia jartzen dira erditik, eta jaz daukazu eguzki potentzia. Momentu horretan, nork ematen dizu energia hori. Odeiekin normalean ez da gertatzen, oso aldaketa residualak direlako, eta oso denbora luzean, baino bapatean traktor bat erditik pasatzen bada eta markable eramaten baditu, hor bai gertatu leke osilazio oso handi bat. Eta horretarako egia da Espainian dauden instalazio solar handiak ez dituztela inertzia motor hoiek, orduan parte batetik jarri behar dira. Ni pentsatu nun, hori ez da konpontzen bateriekin?
Hau da, zuk sartu potentzia ez zuzenki inbertsoreak sartzen du potentzia bateria batean, eta zu bateria horrekin sartzen duzu potentzia sarean. Orduan, bateria evidentemente gastatzen ari da, baina ematen du daukana, eta ematen du modu etengabe batean eta konstantziarekin. Hori, SAI UPS sistemen kasutan deitzen da online SAI bat izatea, baina horren arazoa da bateriak energia jaso eta eman behar badituzte. Bai. Aldi berean oso azkar sartzen direla. Orduan hori sare baterako ez da baliogarria. Bateriak badaude? Bai, de hecho, Red Eléctrica kontatu zuena, eta biatuko ditut datuak konkretuki, momentu horretan 21 gigabatio, memoriaz nabil, baina uste dut 21 gigabatio izan zirela, 21 gigabatio zeuden sarean, bapatean 15 desagertu ziren, 5 segunduko epe batean, baina egia da, bi gertaera ezberdin izan zirela, lehenengoan sareak bateriekin eta beste sistema batzuekin energia mantendu zuen ondo, baina ja bigarrenean bateria horiek bapatean energia asko ematen dituztenak deskargatutak zeuden, eta ez dago zer. Hori da arazoa, bi deskonexio izan zirela oso azkar une berdinan. Eta aurretik ere, orain jakin dugu, aurretik ere beste 15-16 segundu lehenago beste deskonexio bat egon zen, orduan, klaro, bizitzan zenbat aldiz gertatzen da bapatean hiru energiturreen handiak deskonektatzea 20 segundutan. Hori ez da traktore bat pasatu dela kableak eramaten. Hori ez da traktore bat, baina hori bizitzan behin gertaleike. Bitan, ez, baina behin bai. Kasualitatea existitzen da. Vale, kasualitatea existitzen da, baina bermatu dezakete, kaldera hau airera emoten dut, bermatu dezakete ez dela berriro kasualitate hau gertatuko. Bai. Nola eta zergatik, nola bermatu leike inertziarekin funtzionatzen duten iturriak erabiltzen. Hau da, gas edo hidraulika erabiltzen. Hau da, gas gehiago kontsumitu leike generazioaren koktel horretan solar gutxiago izateko, eta hidraulikarekin zentral tradizionalekin. Hori da, hori alde batetik. Beste batetik, azpiegituren arloan, eguzki zentraletan, jarri behar dira inertzia motorrak. Jarri behar dira. Orduan, zuk esaten duzu, arazoa ez dela konpontzen bateriekin, baizik eta sistema alternatibo batekin hor egiten mix bat. Bai, azkenean sistema tradizional batekin. Gainera, Red Eléctricak informe de sostenibilidad deitzen den dokumentu batean duela gutxi komentatu zuen, sarearen arazoen artean 150 arazo jarri zituzten hor, arazo baino arrisku. Orduan, haien bat, insisto, 150-etik bat zen... Zeintzuk dira beste, 150 Claro, hor, informa publikoa da, Bai. Gugunean dago. Eta hor daukazu kanposaren dependentzia, daukazu arazo geopolitikoak, edozin gauza afektatu leke sarearen... Beste bat izan daiteke Ukraniaren kable hori mostea. Ukraniaren kable mostea, azkenean, batez ere Europa mailan, Europa osoan gertatzen dena elektrizitate sarean, baita ere efekzio bat dauka Espainia. Eta hori arriskuak dira. Orduan, arriskuak aztertuta daude, eta haien artean bat da eguzkiaren dependentzia gehiegi izatea. Orduan, egin leike, gainera Red Eléctricak da bere lana. Mix horretan jartzea eguzki gutxiago eta hidraulika gehiago. Adibidez, dela baita ere energia limpio bat. Garbi bat. Orduan, hori izan leke aldaketa. Aldaketa azpiegituretan ere, eta gero berrikustea ez dakigula, eta azpimarratzen dut, ez dakigu
informatika segurtasun arazo bat egon zen edo ez, baino egotekotan izaleke, hori, hiru zentral deskonektatu zirela, bat arazo tekniko batetik, bestea odei bat pasazelako hortik, eta hirugarrena justu momentu horretan zire eraso bat izan zuelako. Lehenengoan eta bigarrenean, hirugarrenean egin behar dena da, neurri tekniko informatiko gehiago jartzea. Horregatik esaten du jakin beharko direla arrazoi azkenak. Hori da. Baina egia da, arrazoiak ez jakin arren, gauzak aldatu aldirela, eta ziur nago ere aldatu direla. Hau da, komentatu zen asko ere nuklearren papera. Ez daukagu zentral nuklearrak eta zentral nuklear bat energia ez badauka ezin da martxan jarri. Uste dut, jende askoak ez duela bere burmuinan nola funtzionatzen duen zentral nuklear bat. Zentral nuklear bat basikoki da uraniorekin elementu radioaktibo bat pisina batean, eta elementu horretan sartzen dira barra batzuk direla metaleskoak, ez dakizen metaleskoak, uranioaren erreakzioa eteteko edo askartzeko. Bai. Erreakzio hori ura berotzen du eta turbina bat mugitzen du. Orduan, klaro, barra horiek igo edo jeisteko energia behar duzu. Bai. Sarearen energia behar duzu. Hori berez zentral bat ezin du egin. Ez bateriak izan da, ez plaka solarrak jarrita en el techo, ez ezer. Osea, barra horiek mugitzeko elektrizitatea asko behar da, eta sareko elektrizitatea behar da. Orduan, bapatean sistemaren elektrizitate osoa desagertzen bada, nuklearrak segurtasun kontuak direla eta barrak behera, eta ez dute ezer sortzen, kanpoko elektrizitatea jasotzen duten arte. Tal cual. Orduan, konponbidea nuklearrak ziren, kasu honetarako, ez? Bai, batzuk begiratzen dute nuklearrei. Konponbidea esan dugun bezala izatea mix energetiko bat, ez bakarrik energia eoliko edo eguzkiarekin esan dugun bezala ez direla konstante eta igoerak eta jeitzierak ematen dutenak, eta beste energia mota batekin a poder ser garbia dena, izatea mix bat, eta mix horrekin konpentsatu ahal dezakezu igoerak eta jeitzierak. Edo galerak. Eta esango dut, eguzkiaren kasuan ere, daukagun ja teknologia suministro hori bermatzeko asko seguruago, teknologia hori jartzea. Baina hori baita ere, operagailu pribatuen eskuan dago, egia da ere, gobernuak bete beharretan jarri aldu, hori pizkat estable. Nire ustez, hau ja guztiz iritzia esango dizut, nire ustez, azpiegitura hobetzen badugu baita ere energia leku gehiagoraino eramango dugu, eta ez dugu izango, agian arazoa da, batzutan energiak asko, gehiegi generatzen dugula sistema batez ere solarrekin, eta gero ez daukagu noraino eraman. Claro. Edo saltzen dugu doainik batzutan. Claro. Orduan egin dugu ibilaldi hau zertarako. Bueno, zertarako ez, egin dugu ibilaldi guzti hau, gainera salbuespen iberikoarekin, Espainian elektrizitatea oso merke izateko. Alde horretatik ondo. Egia da ere, instalazio solar handietan jarri behar direla segurtasun neurri gehiago eta teknologia gehiago, arazo larriak ez errepikatzeko, baina nire ustez, eta agian ere sarearen operagailuaren arloan dela red elektrika. Nik esaten du sarearen azpiegitura, hau da, autopista elektriko edo horrelako gauza. Baina horretan ez daukagu arazorik. Osea, nahi dut. Bueno, esaten dute gure konexio bakarra dela Frantzian eta bat bakarrik dagoela. Ez da? Ez da? Ez. Dauzkagu konexio...
Iberikotik aparte, estatu Portugal ez du kontatzen. Mapan jartzen badugu zein den gure egoera geografikoa. Frantzia ez du arazo hori. Gure konexioa da Frantziakin eta Morokokin. Osa, ez daukagu gehiago. Ez que ez dago gehiago konektatzeko. Lurretik ez. Eta itxasotik. Itxasotik tentsio altuko lineak jartzea oso komplikatua da, batez ere erradioso magnetiko hori Marrokosekin nola egiten dute. Itxasotik, baina, estretxo bat dago hortik. Gibraltarreko estretxoa konkretuki. Baina, Orduan, baina, distantzia handia egitea... Hau da, ez da interneteko kablekin bezala. Ez. Gainera interneteko kableak dira, hori, zuntza, ez daukate elektrizitaterik. Elektrizitatea jartzea itxasoan, a nivel medioambiental un poco mierda. Orduan, ez dugu egin. Momentuz ez dugu egingo. Beste kontua da, nora, Greziara, edo nora Italiara. Italiara Frantziatik pasatzen, baina bueno. Italiara eta Greziara, como mucho. Zerbait daukazu. Baina Frantziako konexioarekin, kontua da, azken finean, rekonexioaren horren prozesua ezin duzula askartu, €1 bete behar duzulako, generazioa eta kontsumoa aldi berean joan behar direla. Orduan, baina askotan hori ez da gertatzen, esan dudan bezala, udan pasatu dugu muga bat, non generatzen dugu, batez ere solarrean, ordu puntual batzutan, noski eguerdiko orduetan, ez? Non solarra dago a tope, eta gure kontsumoa dago por debajo. Eta non sartzen duzu sobratzen den elektrizitate guzti? Kontsumitzen den elektrizitatea eta sortzen dena €1 aldi bere, kantitate bera da. Hau da, bestela sare elektrikoa pikutara jaten da. Hor dago gakoa? Horretan ez dago gakoa. Segiten da soberan dagoenarekin beste herrialdeetara bidaltza, edo zuzenean sortzen ari baduzu solar gehiegi, esedentea ez da erabiltzen. Hau da, botatzen da, beroa sortzen duten sistemetara, edo gertatu zena bezala zure plakekin, ez da sarera konektatzen, orduan ez da erabiltzen, punto. Orduan, sistema horretan ez daukagu arazorik. Sistema ez daukagu. Berri ere bueltatzen da, egin duzu inbertsio bat jartzeko 10.000 plaka, eta ezin dituzu erabili, momentu puntual batzutan, ezin dituzu erabili gauean, obviamente. Baina, hori ja politikari bat esan zuen, egia zen, ezin duzu erabili gauean, baina goizean eta bere puntu top batean ezin dituzu erabili, zeren ez daukazu merkatu saltzeko. Badago merkatu saltzeko. Eta ja el kolmo, hainbeste dago, saldu behar duzula iaia doainik, edo guztiz doainik. Claro, saldu behar duzu ia doainik edo... Non dago diru sarrera? Hombre, diru sarrera dago elektrizitatea ez dela berez doainik. Eta merkatu majoristan... Saltzen baduzu doainik izan da. Baina... Oparia, hor. Baina hori ez da €1 eta €1 gertatzen. Merkatu majoristan normalean elektrizitatea presio bat dauka. Momentu oso konkretutan esedentea dagoenean, baina esedente hori da esedente teoriko bat. Hau da, salmenta hori, subasta hori egiterakoan, operagailu bakoitzak esaten du zenbat sortu leiken, ez zenbat sortuko du, zenbat sortu leiken, eta depende ze presio jartzen duen operagailu bakoitzak, horretik jartzen da presio medio bat. Hori da gainera, salbuespen iberikoan aldatu zen sistema bat. Orduan, hori ez du esan nahi €1 sortuko dela hainbeste energia. Hori da teorikoki sortu leikena, eta, claro, solarre konkretuki aurrikusten badute energia asko sortuko dela bere kontuetatik, haiek ez dute energia hori bota nahi, saldu nahi dute. Orduan, presio oso gutxian jartzen dute. Baina hori ez du esan nahi, gero, sortzen denean, hau da, sistemara botatzen denean, elektrizitate hori gehiegizko
elektrizitatea dagoen. Gehiegizko elektrizitatea egotekotan, ez dela gertatzen normalean, baina gehiegizko elektrizitatea badago, normalean izaten da beste herrialdeek, Frantzia eta Maroko, behar dutelako elektrizitatea eta erosten dutelako. Edo paritzen da, berdin zaigu, baina kontua da... Ez dizu pena ematen, Inigo. Ez dit pena ematen. Baina kontua da... Pentsatzen baduzu... Borja, entzui da zu koño. Kontua da, €1 demanda. Ordaindu dugu fiesta. Demanda eta eskaintza beti berdinak direla. Ez dago esedenterik. Bai. Hori kontzeptu importante. Ezin duzu kilobatioa jarri eta bota paperontzira. Ez da posible. Ez da usarean 15 kilobatio ez direnak erabiltzen. Hau justu, teoria bat, ez da reala, hau metafora bat da. Eta beste kontutik, Frantziakin eta Marokokin konexioa daukagu, eta konexio hori erabiltzen dugu, esedenti horiek elkar banatzeko. Zerbait gehiago behar da, normalean ez, hau da, sarea normal badago, ez, klaro, dena pikutara joten denean, eta dena deskonektatzen denean, erabilgarria izan leike beste herrialdeekin konexioa izatea. Ez hainbeste sistema bapatean ezin duzulako berreskuratu konexioekin den aldi berean, orduan, eta beste herrialdeek ere esedente izan behar dute zuri emateko, orduan, berreskurapen prozesua azkartu leike kasu hauetan, nire ustez, ez, konexio gehiago izan alditugu, bai, baina un poco pana, me explico, orduan, azpiegituren kasuan, garraio sarean, hau da, puntu guztiak konektatzen dituen garraio sare hoietan, printzipioz ez dago arazo biak, insisto, izango dira, konpondu behar direnak, izan behar dira, mix hori nola egiten den, segurtasun gehiago bermatzeko, eta eguzki azpiegituretan bermatzea inertzia motor horiek daudela. Eta jazta. Bueno, metafora bat egingo dut, Inigo. Metafora bat. A ver, es que, Borja, ulertu behar duzu metaforan kontuan eta bar, ez baduzu oso ondo egiten metafora. Jendeak ulertzeko, jendeak ez du ulertzen, eta beste gauza bat ulertzen du, eta gero, hitz egiten da, sarean kontatu dugula azpigituretan arazo bat dagoela. Ez. Zu bat formula ikusten duzu, ni bezala. Brum, bai. Eta podcast bat daukagu hori buruz. La Peluz podcast. Badakizu zertaz hitzegiko dudan. Baina ni dauka sentsazioa sekulako inbertsioa egin dugu motore batean, hau da, motore oso potente bat daukagu gaur Espainian mugitzeko zirkuitotan, eta rekta bat etortzen denean jaitzi behar dugula revoluzioak. Ez que ez da egia. Eta besteak pasatzen digute kurbetan. Ez da egia. Sare elektrikoan hori ez da egia. Zure motorra sortzen duen potentzia guztia gurpiletara doaz eta zoaz al máximo. Al máximo. Bai. Benetan, osea... Mani dauka sentsazioa hartu dugula sekulako motorra potentzia zurrezko potentzia ematen duena eta bere momentuan, hau da, atope joan alzaren momentu bakarrean, zure kotxea kastaina bat da kurba guztietan, ezin diozu zapaldu. Ez da egia. Gainera, hori ikusteko begiratu dezakezu nola dagoen orokorrean elektrizitatearen... Eta Frantziak hartzen du energia doainik ez digute bale bat emoten. Beraiek ja bere energia guri ematen diguten momenturako. Ez dakit konkretuki nola egiten den, egia esan da, baina egia da... Hori konpentsatzen da, edo hartzen dute eta... A ber, hartu doainik ez dute hartzen doainik. Merci beaucoup,
Beste gauza izango da, ze presiotan ordaintzen duen Frantziak, zeroan ez da izango, ziur. Baina beste herrialdeak ikusita, lehenengo ze presio ordaintzen duten energiagaz, eta bestetik zelako azpegiturak dauzkaten, nola sortzen den elektrizitatea, eta zein den instalazio hoien el kolmo irudiko zait, ez dakit, baina ja teoria bat da, Frantziak, beraiek sortzen duten energia garestia salduko diote Alemaniari eta guri hartuko digute doainik. Ez dute hartzen doainik. Begira, etxeko lana jarriko dizut. Ikertu pizkat nola egiten den aldaketa energetiko hori Frantzia eta Espainiaren artean. Ziurrenik dokumentatuta dagoela interneten. Begiratu, baina ez da doainik izango. Eta egia esan da, hemen daukagun sarea bere arazoak horrengo programan ekarriko dizut. Baina beste gauza bat esango dizut ere, Europarekin konparatuta ez, baina Hego Amerikarekin konparatuta, Hego Amerikan horrelakoak gertatzen direnean, elektrizitate gabe geratzen dira, ez 2, 6, 12 orduz, egunez. Bueno, uste dut Hego Amerikarekin ez garela konparatu nahi. Ez gara konparatu nahi, baina bat formularen analogia horretan esan genezake ez garela formula 3. Venga, ala. Ez. Beste eredu jarriko dizut. Ez gara, jo que se, McLaren ez dakit, izan leik ez dakit, egia esan da ez dakit, baina ez gara Aston Martin. Osa, ezin dugu saldu Aston Martin garela, ez garelako Aston Martin, benetan. Osa, sarearen arazoa eta azpiegituren arazoa ez da. Akats puntual batzuk egon leike, bai, baina, insisto, urte baino gehiagotan ez dugu horrelako arazorik izan, eta hau da pandemia bat bezala. Bizitzan behin gertatu behar da. Baina ez dugu eguzki plakak izan orain arte? Hombre, bai, eguzki plaken teknologia ja darama hogeita piko urte. Sekulako inbertsioa egin dugu azken 5 urteetan. Orduan, esan dakoa, ze aldatu behar da? Mix horretan, une oro sortzen den energia horretan, zenbat solar jartzen dugun. Baina solarretan inbertsioa ez da gatza izan. Guztiz argi daukat, eta gainera Red Eléctricak horrela esaten du. Nik ez dut akats bat dela, baina agian azpiegiturak adaptatu beharko dira modelu hau berrirako. Eta azpiegitura... Ez bakarrik zuk esan dizunekin, baita ere, baina azpiegitura sareak eramaten duen energia leku guztietara. Eraman alde saken. Mix hori aldatu behar dela, baliteke izatea. Garraioa. Baina ez dizut, hemen ataskatu gara, baina ez dizut ulertzen zein den garraioaren arazoa. Frantziara saltzea energia, Morokora saltzea energia, hori da arazoa. Leku gehiagotara. Leku gehiagotara saldu nahi duzu energia. Baina ez daukagu merkatua handitu. Borja, ez daukagu hainbeste excedente. Hau da, agian orain ez, baina... Bueno, bai, plaka solar gehiago jarriko dira. Energia saltzeko, baina hori eta itxalaldiaren kontua ez du erlaziorik. Bueno, agian ez. Ezin dut esan baietz, baina niri gustatuko litzaidak. Vale, hori beste kontua da. En fin, 40 minutu gehiago entzun duzue itzalaldiari buruz, eta orain inoiz ere ez dugun komentatu gai bat hitz egingo dugu. Zein da kontua? La Liga. Es que itzalaldi batetik bestera. La Ligaren kasuan, haiek ere bere itzalaldi propioa ez dakit sortu edo interneteko itzalaldia manaretzen dutela. Dena den, berria ez dago berririk. Kaltetu gehiago daude astebururo gertatzen dena basikoki delako Tebas bueno, eta aste honetan baita ere gonda liga eta astean zehar liga badago, baita basikoki Tebas está jugando al juego de los barquitos. Hau da, bera, saiatzen da esaten diote belau, bueno, suposatzen da hor belaun pirata bat dagoela ura, bueno,
B6. Ostia, hemen Steam zegoen. Joder. Segin dugu Steamekin. Kendu. Eta horrela. B15. Begira, hemen pirata bat zegoen, oso ondo. Eta horrela €1. Osea, poco a ciegas. Piñataren metafora baita ere erabili dezakezu. Piñataren metafora. Palo bat ematen dio. Eta ostikoak... Vamos, guztiei. Eta bitartean emisio piratak oindi jarraitzen dira existitzen. Claro, a ver, lehenengo akatsa da emisio piratei limite bat jartzen saiatzen. Bai. Hori da lehenengo akatsa, baina horretaz aparte, aste honetan kaltetua izan da Steam konkretuki, ez jokuen kontua, baizik eta dendaren kontua, hau da jokuak saltzeko almena, eta RedSys ere arazoak izan ditu. Baita Twitter ere. Momentu batzutan ordainketak egiteko, Twitter ere baina oso momentu konkretuak dira Tebasek bere momentuan kontatu zuelako bera La Ligako egoitzan daukala roi una sala de control de ataque nuclear eta horretatik kontrolatzen du operagailu guztien konexioekin kontrolatzen du blokeoak nola egiten diren eta ze eragin daukaten eta blokeo hoien bat eragin kalte egiten duenean bera interesatzen zaion webgune bati gainera publikoki esan du bilatu dezakezue ze esan zuen konkretuke baino esaten du berak doitzen duela depende nor blokeatu den hau da eragin badio jo que se Merceria Pepi webguneari ez daukala bizitarik horrela usten dut eta jazta baino eragina denean hori Twitter, RedSys, Steam eta barrekotan esaten du blokeak endu behar dela bere eskuetan dago no vaya a ser que le demanden efectivamente Merceria Pepi no le importa a yo claro bere eskuetan dago sententziak ondo irakurtzen baduzu esaten du 3. pertsona importantei kaltetzen badiete claro, bai ziur hori testualki dago jarrita Ez dugu irakurri beharrik. Argi dago. Orduan, berak bere pertsonan jartzen du ardura, gainera oso publikoki, esaten du, bera kontrolatzen duela fizikoki. Hor dago botoiekin. Gela horretan botoiekin eta bar, baino eske pizkat kontatu duguna behin eta berriro, ez? Arazoa da alde batetik nork mantentzen du Tebas bere karguan eta bestetik zein izan den epaitegien erabakia birritako erabakia izan dela batetik blokeoiek ahaltzea eta bestetik frogak jarri direnean mai gainean esanez beste kaltetu batzuk daudela ez dute haien beren ardura esleitu dute ez dute aldatu sententzia hori orduan, momentu honetan egia da Tebasen dagoela hor hori presio mediatiko guztia baina hemen askoz aktore gehiago daude aktore batzuk gehiago daude haien artean, en fin, uste dut, hau komentatzerako lehenengo momentuan komentatu genula, claro. Tebas hor dago, suposatzen delako, klubak mantentzen dutelako pertsonari hor. Tebas personaje bat jartzen du hor erdian, eta guk ez dugu ikusten nortzuk, zeren pertsona bat baino gehiago, dago eragin honen atzean. Hau da, zuk esan duzu, zeintzuk dira eraginak? Eraginak gaur egun agian La Liga bihurtu dezakela SGAE berrian. Hau da, denok dakigu SGAE egin zuen kanpaina 2008, 2010, 2012 urte horietan beren eskubideak, legitimoki, hau da, legea beren parte zegoen, defendatzeko eta kanona, eta hori guztia, eta hilea paindegietan, eta kafeteria, eta bar guztietan, hori guztia, badakigu, eta gaur egun La Liga, pizkat, sozietatearen gorrotoa gainditzen ari da, eta esan dugun bezala Tebasen jartzen dugu pertsona bezala eta bera ez da baino empleado, hau da, direktibo bat, baina jartzen diote klubak. Hau da,
nor da baita ere, eta ez diogu egingo arduradun gauza hau guztia gertatzen dena? Real Madrid, Barcelona, Athletic, Espanyol, Betis, Sevilla, Alavés, Osasuna, Real Sociedad. La Ligako lehenengo eta bigarren dibizioko klub guztiek. Azkenean direla La Liga elkartean daudenak sartuta, eta haiek... Eta horiek ez dituzte diru galerak jasango gauza hoiengatik. Agian telebista eskubideak jendea jartzen bada, a joder, me has caído mal, ez dut zure eskubideak edo zuk ukitzen duzun ezer erosiko, agian, telebista eskubideekin agian pizka bat, ez dut uste, pizka bat min egin dezakegu. Baina, azkenean badakite daukatela monopolio, esango dut ez monopolio, baina, bueno, ja badakizu zer. Pizka bat oso gutxi. De hecho, aste honetan ebatzi dira La Ligako eskubideen pak baten subasta dela doainik eman behar den partida, eta doainik emateko partida bat sartu dira subasta horretan hainbat aktores, dakigu zein bat eta zeintzuk, baina egia da aktore berri bat sartu dela, berri kakotxen artean, dela DAZN. Irabazi duena sosketa hori, eta horrengo uste dut 2 urtetan emango duena bera, eta ez dakigu beste telebista batzuk, baina berak ziur emango duela partida hori doainik bere plataforman, eta hori dirua kostatu zaie. Orduan, claro, eta ordainekoak ere. Claro, DAZN ondo edo gaizki badoa bere kontua izango da, baino La Ligak berak ez du dirua galtzen. Eta eskubideak sosketa horietara jarriko dira behin eta berriz, eta imaginatzen dut, suposatzen dut, presio gero eta altuagotan. Espainian behintzat, gero atzerrian gertatzen dena, beste kontua da. Orduan, gainera La Ligak berak publikoarengan ez dauka esposizio handirik, hau da, hemen, Bizkaian, zeinen kide gara dira futbolaren saleak, Atletiken kideak, ez dira La Ligaren kideak, dira Atletiken kideak, eta hemen Atletik, por Dios, a ver, ama Begoña eta Atletik, hori da, ez dugu zalantzan jarriko, betidanik, orduan, claro, abonoak, sarrerak eta marketina, kamisetak eta hori guztia, ez da kaltetuta egongo. Claro, baina hori, kluben sarrerak, kluben abonoak eta kluben kamisetak direnez, diru sarreraiek ez dira gutxira joango, ez duzulako zure klubaren salea ez duzu zure kluba identifikatzen gertatzen den hau guztiarekin, naiz eta efectivamente ez zuzenki, baina ia direla bai arduradun hau gertatzen dena. Claro, estrategia honetan La Liga eta Tebas dira gorroto behar direnak, baina irabazleak ere. Baina irabazleak ere, haiek bere papera betetzen du. Claro, azkenean patronal bat bezala, sektore patronal bat bezala funtzionatzen dute, eta bere ganatzen dute gorrotoa, klubetan eta sisteman orokorrean gorrotori ez banatzeko, baina ea da ere esan duzuna, hor Tebas badago, da klubak ados daudelako bere langile bat da, bere gestioarekin. Urte asko izan dute hortik tipo aukentzeko, zein urtetatik dara ma Tebas, ezin dute esan, baina jo que se, 10 urte ziur, eta gehiago eta gehiago, orduan, en fin, hau Ancelotti bezala, Ancelotti asko gorrotutzen dugu, Ancelotti Madrigoa orain jubilazio hartu duelako, baina berdin zen 2013-tik 2013 amabi urte dara matza hor, gorroto dezakegu Tebas, baina Tebas
hainbat alditan, ziur, ez dakit la ligan egiten baden asamblea edo zeladen egiten duten, baina mekanismoren bat egon beharko da presidentea hortik kentzeko, ez badute kendu, ados daude bere gestioarekin. Gotzatzen da, langile bat bere lana ondo egiten duena. Inork ez du kontrakoa esan. Barruan ez. Eta bitartean, blokeo hauek jarraitzen dute. Niretzat pena edo ni ondo ez dudana kokatzen da alde batetik epaitegiaren papera ulertzen dut, ez dut ulertzen nola hartu dezakezun erabaki tekniko, horrelako erabaki tekniko bat argudio teknikoak ez erabiltzen. Hori da lehenengo arazoa, eta behin baino gehiagotan kontatu dugu justizian ere beste gauza batzuk begiratzeko daudela. Bueno, zu kontatu duzu grabatu baino lehen frase batekin, ardura soziala. Claro, non dago ardura soziala? Eta bestetik arazoa da niretzat gobernuarena. Hau da, gobernuak badaki ziurrenik iturriren batetik heldu zaie hau gertatzen ari dela, eta gobernuak ere ez du ezer mugitu, ez legeak kentzeko, agian legeak ondo daudelako, baina, jo que se, intermediario bezala, hau da, kalte sozial hori ez gertatzeko. Ez ai interesatzen kontu hau. Ikusi beharko genuke ze kompetentzia. Baina bueno, hori ja denbora gehiagorako ematen du. Kompetentzia da bilerak egitea eta intermediazio lan hori egin aldute. Bai. Beste informal batean edo ez legezko guzti. Baina tebasekin hitz egiten edo la ligakin hitz egiten eta egiten ari dira eta ez dakigu. Ez dute zer esan. Bere irudirako onuragarria izan leike esatea, kontu honetan gaude eta arduratzen gara konpontzen hemen gatazka. Izan leike, baina ez dute zer esan. Orduan, suposatuko dugu. A ber, berri askarrentzako tartetxo bat daukagu, baino interes gutxi. Interes gutxi egia esan da. Ez bat, ez bi, ez hiru. Ez, interesgarriena izan delako OpenAI hor bilatzen ari duela berriz burtsara joateko zera bidea, arazo nagusiena da OpenAI gaur egun dela elkarte bat, una asociación sin ánimo de lucro, orduan burtsan ezin direla egon, eta hor ez da enpresa bat, orduan hor ahots asko daude kontra eta alde, kontra adibidez Elon Musk elkartearen uste du zati bat daukana edo donazio asko egiten dituena dena delakoa, paper nahiko esanguratsua daukana eta berak kontra agertu da, eta aste honetan alde Microsoft nahi duela OpenAI laguntzea negozioa zabaltzeko eta burtsara joateko, baina ez dakit horrelako baina Microsoft noski bere imaginatzen dut bakoitzak bere arrazoi ekonomikoak dauzkala, hau ez dela ideologia bat, baizik eta Microsoft mantendu nahi du bere inbertsioa, zeren apostu oso importante egin dute OpenAIko teknologian bere sistemetan hor sartzen eta bar, adimen artifiziala izateko, eta Elon Musk nahi eta ez, kompetentzia da! Grok sistemarekin edo besteak beste adimen artifizialarekin agian ez dute nahi hor Microsoft izatea la mano negra. Claro, orduan horretaz aparte, hau dira enpresa baten barruan dauden eztabaidak, ez da horrelako tal, eta beste interesgarri izan den berria, Open Document estandarra LibreOffice erabiltzen duena 20 urte bete dituela, zorionak. Zuri urte betetzea. Zer gehiago esateko.
Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Azkar itxiko dugu programa hau azkenean big kontuekin, eztabaida oso egin dugulako eta ja ordua agortzen ari zaigulako. Eskerrik asko Borja gurekin berri teknologikoak komentatzeagatik. Eskerrik asko Inigo eta entzulo guztioi. Hurrengo programar arte. Kontu bat komentatu behar dut oso azkar, sarean zehar 400 egiteko zuzenozko bat egingo dugu. Lekua badaukagu, data urrengo programan kontatuko dizuet. Hor spoiler bat egiteko, baina zuzenezko bat egongo da. Berrikuspen teknikoan Mikel Carmona, beti bezala, eta irratietan, ekoizpen eta teknikari taldeei ere eskerrak eman behar diegu. Sarean zehar berriz, programa berriarekin, bi aste barru. Eskerrik asko, agur!